Hiru sari nagusiekin sari nagusia banatzeko, hirugarren saria Mikelek izango dugu. Honek sari bat lortu duta, hirugarrena gainera. Ainhoa Unanue etor dadila bere bertso kantatzera. Ainhoa Unanue etor dadila bere bertso kantatzera. Aurten inalteria goiz dira, hori hartu beharraintzat, dagoeneko dena prestatzen, ardura ona amantzat, hori pentsatzean poztasuna, handian niretzat, baina zertaz mozorrotu behar den, gehiegi ditu zalantzak. Bosei mozorro ditut buruan, pentsatzeko ordua da. Boieska oinontzia erabaki, eta goazen dantzara. Erraza eta merkea da, etxeko gauzekin bada. Festa hontan ondo pasatzeko, guztiok bilduko gara. Bigarrenak abizena estonban, ta izena berriz julen. Bertsoak txukun egin dituta kantatu ditzala hemen. Bertsoak txukun egin dituta kantatu ditzala hemen. Jaiauen xarma zoragarria, jendea mozorrotuta, mozorro original polita daukagu gu prestatuta. Pistatxo bat emango dizuet, itxasoan finkatuta, borrokan aritzen ziren beti gizakia garaituta. Arropa ondo prestatua dut bere gauza guztiekin, ezpatak asko peluka eta bizarrile etxuarekin. Dagoeneko jantzita nago, irtetzeko gogoakin, telefono hartu dute eta banoan lagunekin. Maila honetan bertsoiko onenak bereak genitun antza. Lehen saria lortu du eta Beto Aitorren parantza. Beto Aitorren parantza. Aukeratzen ari naiz traje politena, baina ez dut aurkitzen mozorro honena. Oiarraren trajea da hiletsuena, maskarakin ta guzti noa lagunena, egun berezia da inauteriena. Jaiakera joan nintzen zerbait erostera, jende pila zegoen aurrera tatzera. Kriston mozorro pila bastoita bisera, oso garestik dira banoa etxera, ganbarako gauzekin zerbait prestatzera. Ja, lehenengo A-mailako lanak edo bukau ditugunez, ekingo dio B mailai edo. B maila osatzen dute DBH bat eta biko ikasle, jakingo zuen bezala. Eta maila hontako lana zan, lagun honak eukitzea oso garrantzitsua da. Hirugarren saria ematen, hasiz bertatik bertara. Miren Fernandez, Godoy Mesedez, igo dadila
pertsona, da benetako laguna, hainbat arazo gainditu ondoren, gure alboan duguna, maitasuna eta alaitasuna, beti eskaintzen diguna, pausorik pauso zure ondoan, azten ikusten duzuna, nire lagunak ezagutzeaz, enaiz ninoiz damutu, beraie gabe ezertxo ere, ezin bainukenik lortu, dena zor diet egun ilunak, bai dizkidate alaitu, bertso hauekin nahiko nieke denagatikan eskertu. Bere bertsoak iteko arek pasako zuen denbora, Sara bidarte igo dadila seituan hortzan gora. Sara bidarte igo dadila seituan hortzan gora. Aituen amonen garaian dena eskas eta urri, mokau txiki bat lortzeko beti estu eta larri, egoera latzauetan etzen bat ere pozgarri, baloi soka eta harriak ziren haien jostagarri, penak alboan uztea inzitzaien lagungarri, garaizarrek txarra eta berrieko nakarri, baina neure buruari galdetzen diot nik sarri, mundu hobea izateko izan diren lagungarri. Antzinean hola bazen, orain dena aldatu da, haie gauza gutxirekin guk berriz dena eskura, beti eskean gabiltza, nahi dut hau edo ura, berdin Nintendo PSP, berdin itxasoko ura, horren ondorioa da, lagunen arteko guda, bulinak liskarrak eta arazo ekarri dura, arazo larri hoiekin, jada lagunen gandu da, baina on bat izatea izan behar dugu ohitura. Eta lehena sari gorenan, ez dugu ez egin tongo, bere ustetan lagun oberik munduan ez da egongo. Bertsoak txukun osatu ditu, gaiari erantzun ondo, ta horregatik irabazlea dugu jokin gabilondo. Adiskideak edukitzea benetan da garrantzitsu, naiz eta zure laguna izan elbarria edo itxu, ta egunero haiekin zaude berriketan jo eta su, arazoren bat sortzen bazaizu, beti ondoan dauzkazu.
egun osoa pasatzen dugu, guk lagunekin jolasten, eta arazo larrietatik laguntzen dute irteten. Gaurko honetan nire buruari diot galdera egiten, eak nidozkadan lagun hauek, baina hoberiko te den. Bukatzeko, den maila eta azkenengo mailako bertxok entzungo ditugu. Bertan DBH3 eta DBH4ko ikasleekin dituzue bertxok, eta hemen gaia librea zen. Kategoria honetan aurkeztu lau lan, eta, iaz bizien aurte lau, bentsat, hobetzen diko kontua ez. Eta hortaz, lehen sari bat banaudeu eta 3 aipamen. Oain, Maialenek esango dugu zentzu den aipamena. Merezitako 3 aipamen eta ezin eginuko. Sari hartzera hurbil zaitezte Julen Andoni eta Urko. Sari hartzera hurbil zaitezte Julen Andoni eta Urko. Hemen, gaia librea zanez, banaka zendeu, Andoni lehenengoa. Andonin gaia izangoa bizitza, berak aukera udon gaia bizitza da. Eta igual, bertxon bat edo kantatzeko bakoitza esango jo aipamenetakoi. Andoni. Obi edo bai. Neguko egun hotz batean, Zumarragan jaio nintzen, ta momentu hartan hasi, giza munduan murgiltzen, par del potito artean, familikoak alaitzen, eroriz ikasi nuen, bizitza hontan ibiltzen, ondoren haurtzaindegian, marrazkitxoa margotzen, ipuin historio eskulanak, jolasten ondo pasatzen, lagun berriak egiten, hainbat gauza konpartitzen, hori da bizi modua, nuena nik igarotzen. Nire naia izan da beti, medikuntza ikastea, lortu nuen ametsura, asko kostata ordea, hainbat ordu igarota, sarritan sortu nekea, bizitzako hainbat gauza, utzita arte batea, baina merezi izan zuen esfortzua egitea, gaixoen aurpegilatzak lortzen nitu sendatzea, irrifarra eta gogoa, helburua banatzea, aldi berean onena, ni neu ondo sentitzea. Bigarren aipamena Julen edo Urko. Julen, gertura hau, mesez? Julenek aukera udon gaia, etorkizuna okerragoa izango da. Aspaldidanik egin izan dut, honi buruz gogoeta, etorkizuna gaizkiagola, beti pentsatu dut eta klasera joan asko ikasi eta beti azterketa, gure helburu nagusia da gainditzea ikasketa. Jende gehienak aprobatzeko
egin izan du txuleta, eta azterketak egiteko zergatik jarri harreta. Gure etorkizuna bai dago seguruen ikerreta, ez du merezi ikasketatan galtzea hainbeste beta. Gizartea oso gaizki dago, jendeak ez du etxea, paroan dagon jende guztia, ordu adibidea. Krisia hitzak ez dit ematen, niri inolako barrea, nire iritzi zola izango da, etorkizunan bidea. Politikaren arlo hartuta, gaizki dago lapurtzea, familia asko ongizatea, ikusten du nik berdea. Nola emontre pentsatzen dute, dirua berriz biltzea, galdu duten diru guzti hori ezin berreskuratzea. Bueno, eta azkenengo aipamenduna, horko Peña Garicano Fernández. Aukeratu gaia da dopina kirolean. Dopina daukagu oso modan, aurtengo kirol munduan. Kirolari asko sartu dira, dopin xumearen zuloan. Hormonak indartzeko asmokin, jeringillakin besoan. Kirolari askok behar dute, pintxazoren bat buruan. Txirrindularitzan dopinak du, benetan handia fama. Ziklismon 80%, dopin ziztrinak darama. Dopinaren barnean daudenak, gero dute kriston trauma. Lance Armstrong 2000 hartabar, hauek aipatu beharra. Dopina kirolaren mundutik, baztertu beharko genuke, bakoitzaren esfortzu talanak merezi beharko luke. Gure gorputzak dituen mugak gainditu nahiko nituzke, baina galdera bakarra dugu esfortzuk balio aldute. Epate maian leireak izuk egin du lana ondoen. Naiz eta bera ez den etorri bere aizpadegu hemen. Naiz eta bera ez den etorri bere aizpadegu hemen. Bueno, leireek aukeratutako gaia zen, ikasi zertako. Liburu arten dena ikasiz, degu astea igaro, etxeko lanak ta zerketak, besterik ez omen dago. Fisika, mate, soinketa, tekno, zerrenda ezinak abo, ekuazioak eta problemak, jadan azkatuta nago, bizitza nahiko badira eta ez dira behar gehiago. Boatio txabal sabado gauen, neonto enbaurratxautan, euskainolakin herrian gaude, guztiok horren ohitutan, euskeran berriz izaten dugu, eguneroko disputan, nor nori norta subjuntiboa, ikastea behar dutukan, hori gabere gure amonak, hobeto hitz egiten dutan. Hitz
ez dena buruz ikasten, guztia ondo sartu arte, ibiltzen dira taurrengo asten, dena aztuta daukate, behin liburuak irekitzean, isten dira milate, naiz eta askok aurkakoa esan, garbi ikusi nezaken, askoz gehiago ikasten dela, liburutatik aparte. Bueno, una horretio hain gauza pare bat gauztu egiteko, lehenengo sari nahi esan, ez moitzeko hemendik, argazki bat ateako deula danok batea, gero bestetik eskerrik asko udaletako ordezkariei, eskerrik asko azkaratik bai materiala ekartzagatik, eta baita eskerrak eman behar handauko batzen Jo Mendizabali, epaimaia izan da eta gurekin batea, eta torreia edo, ontzara edo, a ber, txaloa. Bertso krisia ikusten nuen, gure belaunaldietan, ta ia esan ni ondorioz banengoela penetan, baina egoera gaur ikusita oso pozik naiz benetan, ikus dezaket zeren geroa ziurra deu herri euskainol honetan.